2026ko urtarrilaren 31, Donioan Eloitzune. Xiberua, Lapurdi eta Baxe Nafarroko bertsolari txapelketaren finala. Azaroaren 8an bidarten hasi zen bidea, urtarrilaren 31an bukatu da Donioan Eloitzunen. Eta horrela egiten dute, bideek bidea. 6 bertsolari oholtzan, 6 buru eta txapela bakarra. Zer kontatuko dizuegon gaurko programan? Finaleko bertsoaldiak, momentu bereziak eta txapeldun berriari elkarrizketa. Hauxe da, Xilabako finala. Eskuen artean dut gaurko emaitza. 1122 punturekin gaurko txapelduna Maiane Txoperena Iribarren. Elena Etxeko Andre, Antoni hemen neskato, gaur ere zenbat datozen, ona lanera eskapo, taldi berean Paristik, zenbat kolono gisako, gure hizkuntza eta lurrekin, justu ez direnak gisako. 11 bizkar sorotan, botatako 1000 malko, lore joko eta herrientzek, egin baitzieten planto, txapela odolezkota, autuzko amatxiendako, zuek ezina guk eginaz, añarro zaudetelako. Lara, lara, la, lara, la, lara, lara, la, lara, la, zuek ekina guk eginaz, añarro zaudetelako. Maiane Txoperena, Xilaba bertsolari txapelketako txapelduna, zorionak. Esker. Zer sentitzen duzu, txapela, esku artean duzula? Oraindik harridura puntu bat uste dut ez dudala erabat sinesten. Nahiko emozio atzerapenekoa izaten naiz, eta orduan pentsatzen bihar edo etorriko zaizkidala emozioak. Baina, horretaz aparte, poza handia, pozizu batean. Ze gorputzaldirekin etorri zara Donioan Eloizuneko jaialai pilotaleko honetara? Bai, sentitu naizela oso kontziente egon naizela saio osoan zehar, eta oso hemen eta orain nengoela, eta horrekin pozik nengoen, ze nire beldurretako bat zen beste nunbait egotea, eta ez momentua bizitzea. Eta, astean zehar Maiarekin izan daiko sola esaldi batean erratentzia, Maiane, zu gozatzen baldin mozu, asko zebeto kantatuko zu, eta pixkat saiatu naiz kontzienteki hori bilatzen, ez? Poza bilatzen, gozatzea bilatzen, eta horren ibili naiz begira nire lagunak eta nontzu den, begiradak eta aurkitzeko eta gozamen hortan aritzeko. Ariketa zariketa nola sentitu zara bertxotan? 8 handian gustura hasi naiz mirenekin, nik uste dut ariketa polita ingogula. Egia Marieneako gaia tokatu zaigula, eta nik uste dut ez mirenek ez nik ez genuela erabat kontrolatzen, baina, nik uste dut gauza politak erranditugula. Gero aitorrekin txikian jogaren zera hortan gustura aritu naiz. Egia ez duela erreakzio ondirik senditzen publikoaren partetik, orduan horrek zalantza puntua sortzen zidan ongi ariote ginen edo ez, baina nik nire barnetik ongi xamar ari nintzela sentitzen nuen, orduan Eta bukatzeko 10eko txikian Elisekin gaia gustatu zait, eta hor ni gustura aritu naiz kantatu arekin. Eta gero ganbaran egia da, denbora pila bat pasa behar izan duela, 6. nintzelako, berriz eman dit denbora berriz lasaitzeko eta berriz urduritzeko. Eta hartu dute ume baten paperetik gaia, ez nikielako osongi zerri kantatu.
Eta, bueno, gustura aritu naiz eta behar bada, simple egin dudan gaiaren aldetik, baina kantatu duanarekin gustura aritu naiz, eta iruditu zait nahiko azkar kantatu dela behintzat, eta horrekin gustura gelditu naiz. Azken urteetan, Mariniako proiektuaren kontra mobilizatu zirezte. Bukatu dira elegite aukera guziak. Gaur elkartu zirezte kanboko lurretan. Oialetxea muntatzen hasi zirezte. Desobedientzi zibila ipar, joan nahian urrutira. Ez gira heldu onaino baizik, ta bukaera argi da. Oialetxeak hartuta goazen, kanboko lurren erdira. Ate guztiak isten badira, hormak bota behar dira. Lurra salbatuta horma oiek, botatzea baita helburu. Naizta bidea luzea dugun, ta enagoen seguru. Etzait inporta zegez batzuk, baditugu buruz buru. Legea kontra baldin badugu, gorputza jarriko dugu. Lurra behar du gure hizkuntzak ta, alderantziz diosenak. Beraz egezak etorri eta, eramatean gudenak. Agertu bitez egunkaritan, gure argazkita izenak, eta lotxatu bitez benetan, lotxatu behar dutenak. Lotxagabeak haiek direla, biok baitugu ezagun, ta borroka hau lortu daiteke, ai ala dela demagun. Oialetxea montatzen behintzat, nahiko azkar dugu jardun, nere ondoan etzan zaitezta, batera mestu dezagun. Euskal zale sutsuak zirezte. Euskararen egoerari begira, gero eta kezka handiagoa duzue azken hilabeteetan. Naizta nahi dugun gure hizkuntza, goretsi eta babestu, dirudienez politikoak, gogo erraldoirik ez du. Irantzu behar genituzke guk, goikoiek hartu estu,
guztia ezin baitute utzi, euskal zalearen esku. Guztia ezin baitute utzi, euskal zalearen esku. Zeren ez dute deusik aldatzen, guk egindako galdeek, orain ze pisu ukanen dute, gehitzen zaizkigun galerek. Jadanik ainitz egiten dela, diote zenbait jaun trebek, gure hizkuntzaren desagerpena sustatu zuten berberek. Gure hizkuntzaren desagerpena sustatu zuten berberek. Noski ez dugu oso egokia, diruaren osasuna. Ni nazkatu naiz beti erdaraz, pasatzen baitut eguna. Irantzu hemen sortu beharra, dugu derrigortasuna. Ez dira inoiz aski izanen plazerra eta maitasuna. Ez dira inoiz aski izanen plazerra eta maitasuna. Baina burutik kendu dezagun, gure eskutan ez dena. Egiak soilik iraul lezake, Macronen gutxi espena. Denen artean salba dezagun, euskararen udazkena. Ez da izanen lehen aldia, ez da izanen azkena. Ez da izanen lehen aldia, ez da izanen azkena. Besteen saioa jarraitzeko aukerarik izan duzu, nola sentitu dituzu? Azkenean, gibelan zaudenean ez dituzu bertzeak publikoan zauden bezain ongi entzuten. Eta bai entzun ditut pixka, baina zeharka bezala, ez? Denbora guztian, ze azkenean batzutan ari zara zure bertsoa pasatzen, bertsoatzen ari zara pentsatzen hurrengoa ze tokatzen zaizun, eta erdizka entzun dut. Baina bai neukan sentsazioa gehienak ongi xamarrari ginela, edo ez dut ikusi inor erortzen edo akatsak egiten, edo uste dut nire sensazioa da behintzat saioen xamarra egin dugula edo. Eta ganbarara joan garenean aipatzen aritu gara denen artean, eta inork ez zuen argi buruz burukora nor pasako ginen. Eta zure izena entzundakoan eta Maialen Arzalluzena entzundakoan, zer sentitu duzu? Poza handia, gogo handia noen buruzburukoa kantatzeko. Gainera, ganbaran nintzenean, pentsatu dut, oraindik bakarkako kantatu behar nuen, eta pentsatu dut, berso gehiago gustora kantatuko nintuzke, ez dakit, oraindik gozez bezala nintzen, ze oso azkar pasazait lehenbiziko fasea, eta hori, ez nengoen nekatuta edo nahi nuen segitu kantatzen, ez?
Eta orduan, nire izena entzun dudalean sekulako poza, eta Maialenekin, lehiakide gogorra tokatuko zitzaidala ikusi dut. Gainera, iruditu zait, umixamar aritu dela honik entzun dudan hortan bintzat, saioan zehar. Eta borrokarako txipean sartu naiz berriz, eta baina nirearekin gustura gelditu naiz ere, ADN-aren hori jarri duten oso gauza zehatzatzen, baina segidan etorri zaite 36ko gerrako obiratuen, desobiratzen ADN frogak eta hori segidan etorri zait bide hori. Zalantza nuen Maialenek ere zote zuen horri kantatuko eta duda horrekin, beti nahiago duzu bertze bide bat hartu, baina, errandut hausia eta gustora. Lapurdiko arrauntaldeko bi arraunlari zirezte. Aldiuntan ere, miren ez da etorri trebatze saiora. Irantzu, taldearekin Donibaneko badian arraunean ari zirela, miren ikusi duzu ondartzan, oialean etzanik. Gaur ere etzintugun gurekin espero, baina han ikusirik eguzkitan bero, ongi ulektua dut jada honezkero, nola kolpatzen ziren astelenero, nola kolpatzen ziren astelenero. Bai astelen gogorra izaten dut usu, bainara animatzen ari naiz ni sutsu, ta analizatu dut aritu naiz kutzu, arraunatzeragotik sartu behar duzu, arraunatzeragotik sartu behar duzu. Bestela nola diren ta besoak mintzen, zure gisa egiten saiatua nintzen, ta gainera ez duzu kesurik arintzen, parasolaren pean lagunei agintzen, parasolaren pean lagunei agintzen. Ni entrenatuko naiz zuekin gerora, ta taldeko nena naiz tanago gustora. Gero arrauna aintzaila ez da izango ba, zia bada ba, zia boga bada boga, zia bada ba, zia boga bada boga. Eta ezin ikasi, etapaz etapa, zure gisan gu ere onak ezkirata, eta asiak gira begiro bueltaka, zure ondoan beti goaz gibelaka, zure ondoan beti goaz gibelaka. Ni aintzinean ta hor ikusten zaitutzu, giarrari emanez arraunean sutxu, gibelaka zoazu, orduan ba aizu, patroiona naizela adierazten duzu, patroiona naizela
lagun zirezte. Madiane, meditazio saioetan parte hartzeko usaia duzu. Eta egun, Aitor gomitatu duzu lehen aldikotz. Madiane, irakasleak galdegin arnas ariketak egiten hasi zira. Ohartu zirenerako, Aitor zurrunka ari da ondoan. Lasaitzea hemen da, horren garrantzitsu. Etzen nula lortuko, berez nintzen izu. Baina hasita hasi zarata, nonbait itxu, ba ikusten dudanez funtzionatu dizu. Larai, lararai, lararai, funtzionatu dizu. Zuen entzunez, ainago gustoran, saioa gehiagotan egin beharko da. Tripa bera eta bibularrak gora, zurrunga egiten dut zuen erritmora. Larai, laralai, laralai, zuen erritmora. Eta segi ezazu, horrela luzaro. Arratsalde eder bat, nahiean igaro. Soilik detailetxo bat, eskatzear nago. Inezazu zurrunga pixkat apalago. Larai, lararai, lararai, pixkat apalago. Zuk kritikatzen duzu nere akzioa, nik nabaritzen dizut amorrazioa. Zurrungazkar egin ezaze pasioa, nere ametxetan da meditazioa. Larai, laralai, laralai, meditazioa. Ba ametxei paratu, gehiago arreta. Arrazoi duzunago, pixka bat erreta. Ta inbidia ere, nik dizut tarteka. Nik ez dut horren erreslo egiten eta larai, lararai, lararai, lo egiten eta. Ez dut guti etxi nahi problemaren munta. Gelauntan gehiagotan algaitezke junta. Gure alaguntasun harreman arrunta. Zuk zaunka egiten duzu eta nik zurrunka. Larai, laralai, laralai, eta nik zurrunka. Eta zure gaia da, ondasun banaketa. Una lehen puntua. Aberatsa da geroz ta aberatsago. Eta beraz pobrea dugu pobreago. Sistema ontan ola izan da luzaro, ta dena
bigarrena. Batzuentzako dena ez alda garesti. Hori mundu hontan ola ez alda izan beti. Batzuek gogorreta beste batzuk ezti. Hau nola aldatzen den hemen bageneki. Eta hirugarrena, desberdintasunari nola aurre egin. Balenik kaleetan behar da eragin. Gero manifak, gero bozka ere berdin. Mundu zita lau behingoz, betiko hauts dadin. Zure izena favoritoen artean zegoen eta txapelketan zehar, bihurtu zara txapelerako hautagai sendo eta favorito, hori nola bizitu duzuzuk? Ederra izan da, txapelketan izena eman nuenean nik uste dut ez nuela burutan edo ez bereziki txapela irabaztea. Finalera iristea zen nire helburua eta txapelketa hon bat egitea. Baina gero txapelketa aitzina joan ala, ikusi dut ungiari nintzela, saio guztiak irabazi ditut, gustora aritu naiz bersutan, finalera puntuazio horik onenarekin iritsi naiz, eta horrek ahalbidetu dit txapela posible zela amestea. Eta horrekin pozik eta gainera pozik nengoen, amesteko aukera horrekin bakarria pozik nengoen, eta horregatik erabaki dutera gurrean argiki erratea txapelaren bila nentorrela, gero ez baldin bazen gertatzen, ez zidan ere bereziki inporta, ez? Baina, helburu horrekin banindoan eta uste dut txapela irabazteko baldintzetako bat nahi izatea dela. Bestela, nekez lortu zenezake. Eta nahi izate horretaz aparte, bertze astro guztiak ere alineatu dira, beraz, kontent. Txapelketan, bertso ekarpenaz gain, doinu ekarpenare egin duzu, aurten ere doinu berri bat plazaratu duzulako Xilaban. Duela urte bat edo pixkat txapelketa zetorrela ikusi nuenean, pentsatu nuen doinu berri bat gustatuko litzatekeela ateratzea, oso doinu zalean ez eta doinu bat baino gehiago atera izan ditut, nahiko txikitatik dauzkan horitzapenetatik, askotan kantetatik edo ateratako doinuak. Eta Gaizka Sarasola lesakarrari proposatu nion doinuren bat eginen ote zidan. Doinu gehiago egina ditu, bertso doinu gehiago egina dauzka. Gaur buruz burukoan erabili dudana ere berea da, aspaldikoa Etxabek plazaratu zuen, eta Silpeirak plazaratutako doinu bat ere berea da. Eta proposatu nion, eta segidan errantzidan baiet, eta kriston luxua izan zen, zait 8 edo doinu egin zizkidan. Eta denak entzun dituen, eta aukeratu nuen horrekin, dolako bidozka bat edo izan nuen, edo belarrira segidan sartu zitzaidan, eta pentsatu nuen hau gustatzen zait, eta ala erran nion, listo, hauxe da, ez din gehiago, doinu hau da. Eta orduan, entrenatzen aritu naiz horrekin, doinu hori nire egiten, eta horrek eman dit bertzen motivazio bat ere ez. Bikote kideak zirezte. Azken aldian, neoiz baino gatazka gehiago sortu dira zuen artean. Lehen aldikotz laguntza eskatzea erabaki duzue. Lehen dena paradisu, odei eta zeru, dena maite zaitut, mila komplimendu, baina jinak
Kesatzen gabiltz uda ala negu, bikote terapia hasi dezakegu, bikote terapia hasi dezakegu. Argatik gaude hemen, biak gaude ados. Nere buru barnean hainbertze arrabots. Ta zergati zehatza zein den nauzu galtoz. Bertze horrekin joan zinen hartaz geroz. Ez dut espres egiten baina nauzu jelos. Ez dut espres egiten baina nauzu jelos. Neska hori zelako benetan berezi, bihotzean krak egin eta zenbait gezi. Bainan oino ez dut nahi zurekin bereizi. Oino posible dela nahi nuke sinetxi. Oino zerbait bai gira etzazula etxi. Oino zerbait bai gira etzazula etxi. Nik ere izan nahi dut bai zure laguna, baina barnean daukat beldur bat iluna. Ta goibel pasatzen dut gaua ta eguna, barrenean sortzen dit ta estu asuna. Ez dakit nahi nukeen polimaitasuna. Ez dakit nahi nukeen polimaitasuna. Terapian bai gira egun buruz buru, ta honen konpontzea dugu guk helburu. Maitasunean bada horren beste gudu, ze polize istorio hori zure mundu. Maitasunarekilan nahiko lan badugu. Maitasunarekilan nahiko lan badugu. Eta maitasun bila zabiltzazu antza, orain artean berez banuen zalantza, baina norabidetu daiteke orratza, arnazazu eskutik indezagun dantza, ta ea lortzen dugun biok konfiantza, ta ea lortzen dugun biok konfiantza.
Gaur, lehen aldikotz, zure buruari aitortu diozu, ez duzula arrazoin. Lagun talderik ezin aurkitu, urteak ditut igaro. Tripako minak berpizten ziren, iganderota udaro. Ezin lasaitu, ezin gozatu, urtarotikan urtaro, eta zenera bezaro, besteen iraineit jago, ibilian aiz luzaro. Ez naiz hain gaizki pentsatzen nuen, ta ala nuen nahiago. Nere barnean pentsatu arte, ez dut bizi nahi gehiago. Nere barnean pentsatu arte, ez dut bizi nahi gehiago. Beti ez dira ongi konpontzen, burua eta gorputza. Nekez daiteke indarrik gabe, norbera aurrera bultza. Ta pentsatu dut naizta zaila den, aurkitzen minen hizkuntza. Joan nahi badut goruntza, beldurrak ditzadan usa, ejanen dut enaiz untxa. Nor bere akatsak onartzea da, aintzinatzearen funtsa. Beldur gehiago sortzen dit baina, eskatuko dut laguntza. Beldur gehiago sortzen dit baina, eskatuko dut laguntza. Xilabaren aurtengo leloa, bideek bidea izan da. Xilabak ze bide egin duela esango zenuke? Gustut bide oso emankorra izan duela, denek aipatzen dugu gauza bera, saio guztiak bete-beteak, bersozaleak egarri, eta ez dakit seinale hoberik egon daiteken, eta horretaz aparte uste du bertso maila ona izan dela hasieratik. Ni bidarten kantatu nuen lehenbiziko saioan, eta ja sekulako maila iruditzea zegoela. Batez ere ritmo aldetik eta ideia aldetik, eta uste dut bi gauza nahiko importante direla, gero kats teknikoak egin ditu jendeak edo egin ditugu, baina, ez dakit uste dute entzulentzat importanteak diren bi gauza badirela, ez? Ideietatik iskotasuna edo idea diferenteak, elkarri erantzunez, ofizio osatzen elkarrekin, eta hori, abiaduraz ere nahiko ongi. Una beraz, nor diren, buruz burukora sailkatu diren bi bertsolariak, ordena alfabetikoan. Maialen Arzalluz Antia. Madiane Txoperena Irigoyen. Eskolako lagunak zirezte. Ikasturte honetan,
igerilekura joaiten zirezten lehen aldia duzue. Aldageletan ondoan biluzi zirezte. Elkarren gorputzari begira jarri zirezte. Gure gorputzaren mira, galdutako perspektiba, usu zalantzak etortzen dira, ispilu erdira, jarri naiz zuri begira, eta egia hori da. Zure titiak nereak baino politago dira. Zure titiak nereak baino politago dira. Nerekin aldagelara, gustura etorri zara, baina agian aldatu behar duzu begirada. Nik ere zurea ara, ongi ikusi dut jada. Aldi berean berdinak eta desberdinak gara. Aldi berean berdinak eta desberdinak gara. Hori dute erakusten, baina eskemak zaizkit hausten. Ideia hoiek nere barruan joan dira zapuzten. Etzazu segi ikusten, maian ez dizut uzten. Ispilu aurrean ere ezpanaiz gustora biluzten. Ispilu aurrean ere ezpanaiz gustora biluzten. Ba hori da kriston kaka, beraz ideia aparta. Nere amatxok dio ni behintzat, naizela aparta. Begirazazu araka, hango emakumeranzka. Ikusi alduzu alualdean hile pixkat dauka. Ikusi alduzu alualdean hile pixkat dauka. Baitan nastu dit sabela, barrua daukat goibela. Gu ere zartzen joanen gara, noizbait dena dela. Nik gorputza dut kartzela, ta entzun nahi dudan bezela. Arren mailan esan zaidazu,
polita naizela, arren mailan esan zaidazu, polita naizela. Ari gaitezen elekan, ona da alakoetan, bai gorputza polita duzu, ta diot benetan, ez zaitez sartu penetan, ari gaitezen jostetan, gure gorputzez goza dezagun bederen uretan, gure gorputzez goza dezagun bederen uretan. Hautetsiak zirezte. Gaur, zuen herriko plazan, libertimendua da. Arranguraturik jarri zirezte harmailetan. Ironiak hartu du beranzko malda, ezin diogu jarri, guk jadanik galga, hainbertze elementu dute kirriston salda, ez dut ongi ulertu guri buruz alda, ez dut ongi ulertu guri buruz alda. Aginduak botatzen ditugu herrira, ta herria atera da, gaur plaza erdira. Agintzen duenaren patua hori da, bai zure pizinaz mintzatuko dira, bai zure pizinaz mintzatuko dira. Nere pizina ipatu dute orduan ai, baina ez da ustela eta nago lasai. Eskuindarta frantsesa naizelako alai, ironiaz diote gora EH bai, ironiaz diote gora EH bai. Ta hori badiote, beraientzat kalte, pentsa ze ironia eta ze debate, naiz ta gu kritikatu naiz beldur bate, laister ni izanen naiz herriko alkate, laister ni izanen naiz herriko alkate. Obe neri ematen dit jada nagia, hauek egin dizute kriston oparia, beraz zorion duzuk hor bersolaria, gainera gero dute berso bazkaria, gainera gero dute berso bazkaria. Gu ere joanen gara, bazkari hortara eta egine
urte osoan libertitzen gara, ta gu urte osoan libertitzen gara. Bertxotatik erabat urrunduta izan zenuen garai bat, itzuli zinen, eta orain txapeldun zer esan nahi du txapelonek zuretzat? Bertsoa utzi nuen garai hortan norbaitek erranen balio Maianeri hortik urtuatzea txapela irabaziko nuela, nuen inondik inora sinetxiko. Bueno, utzi nuelako bertsoa niretzat bizitzako garai oso komplikatu batean, eta bertsoarekin ere holako gorroto batekin bezala, eta erabat moztu nuen, ez nion bakarrik bertsoa kantatzeari utzi, bertsozale izateari ere utzi nion tarte batez. 2018an Lesakara joan nintzen bizitzera, eta pixkat kasualitatez hasi nintzen bertso eskolara berriz baten, denbora librean zerbait egiteagatik, eta bertsoarekiko jolasa berrartu nuen edo, batere intentzio hori gabe, egia. Hortik taldekako batzutan parte hartu nuen, bai Nafarroakoan eta bai taldekako Xilaban 2019an. Oso esperientzia ongisa izan dituen. Horrek eman zidan aukera plaza batzuetan kantatzeko, eta gero Xilabako bakarkakoan kantatu nuen, ere iritsi nintzen, oso horretzapen hona ditu final horrenak ere, eta horre guztiak ere eman zidan aukera plazetan kantatzeko, eta, ez dakit, oso bide polita izan da. Poliki egin dudalako, askoz kontzienteago, eta hortan funtsezkoa izan da feminismoa, nire kasuan. Bertzutara bueltatu nintzenean, orduan plazaratu berria zen kontrako estereotipuzio alderdirena, alduintze bertso eskolaia existitzen zen, bertsolari feministen arteko sarea gerota handiagoa zen, eta horrek lagundu zidan, edo ez dakit hori ez balego itzuliko tenintzateken bertxotara egier. ADN frogaren emaitzak iritsi dira. Emaitza argia da. Lehenik Afrika hartu omen zuten, irudikatu eszena, Nafarroara joan ziren gero, ala segituz eskema. Ezkerti harta euskaltzalei, jarri zieten kondena, eta oraindik bizirik daude, berez hori da problema. Aldi berean sentitzen ditut, poza, tristura eta pena, ADN-a aurkitu dute, gure birraita txirena. 36. urtean, anzturan utzi zutena, anzturan utzi zutena. Bere herrian jada prest dauka, beretzako hilobia, eta beharrik gure mentura, ez dugula hilzoria. Jarriko dugu harri eder bat, badugu kategoria,
berso batekin eta airera, joanen baita xoria. Guk badakigu haiek ez dute, inoiz eginen ongia, baina alere segiko dugu, hau da egungo ogia. Duintasunez manten dezagun, Arbasoen memoria. Arbasoen memoria. Eta orain, ze bertso bide egitea gustatuko litzaizuke? Gaur egun oso gustora aritzen naiz plazera, beti ez delako asmatzen eta gure burua gurtzen dugulako batzutan, baina bueno, plaza baterako deitzen didatenean kriston poza hartzen dut normalean, eta gustora joaten naiz eta saiatzen naiz dena ematen edo bintzat eman didaten aukera hori alik eta hobekien baliatzen, ze konstiente naiz mundu guztiak ez daukala aukera plazetan kantatzeko, eta bide hortan segitu nahiko nuke. Bide hortan hitzetik hortzera bide lagun izango duzu, Maiane Txoperena, zorionak, eta eskerrik asko. Esker zuri. Erortzen ez zauzkitan, pujuskak begietan, zonbat itzar inguruetan, xakur beltz bat ondoan, nahasi zaukut jopan, Joao Mila eta ejarria oan, ta gu jendearekin batera, ipajeki alderat. Haien multzoaz babesteko, gure eskuak batera. Ajoketan izoztuik den, bihotzaren xeka. Ta gu iguzkiaren azpitik, ipajeki alderat. Eguna mendien gibelean iragaiterat. Atzoko ilargiaren arrastoen xeka. Orezkiak utziko ditugu, mundunen ajailduretat, botatzen dugun boteile.